Nunbait dago zerbait oso pertsonala, nik galdu nuen, gehien maite nuen pertsona oso goiz, eta goizegi zen hiltzeko, eta orduan bera daramat sortzen dudan guztian, nerekin dago, eta nunbait beste omenaldi bat berari, ez? Hori da alde pertsonala. Eta alde publikoa edo da ere, nila ez ditut 20 urte. Eta nunbait da modu bat errateko, nire bidea ez dela bukatu oraindik, eta goizegi da hiltzeko, ni rapero bezala oraindik ez naiz hil. Urraturik, ukaturik, enel urrat maite, ebatxirik, ebakirik, enel urrat maite. Raparen bidean bakarka aintzina ekitea erabaki zuenetik, bigarren diskoa aterako du Dei Barroso raplariak martxoaren 21. Goizegi da hiltzeko terapia izeneko lehen lanaren ondotik dator, berarentzat esanai handiko lehen lan bat. Pozik ala ere egindako bideaz, egindako apustuaz, eta aintzinako gogoz. Beraz, beti errandu terapia zela egin behar nuen zerbait. Eta orain hori eginda, edo horri pasatan nunbait, ari naiz lanean orain ez, eta ezingo nuke gaur egun egiten dudana egin, terapia atera ez banu 2022an. CD eta 2 vinilo formatuan kaleratutako Goizegi hiltzeko diskoan 15 kantu aurkitu daitezke. Kantariaren hitzetan heldutasun gehiagorekin josita dago osatuagoa den diskoa. Hainitz ireki naiz, instrumentalak batzuk pixkat irekiagoak dira, erranen dugu, zelen aski iluna zen eta pixua, honek badu ilunetik, baina argiagotik ere bai, umorea ez dut erranen, baina beste Nunda Wally atera dudan kanta bezala, beste aurpegi batzuk ere erakusten ditut. Nor da nor eta Nunda Wally, Nunda Wally erran nunden Wally. Nor da nor eta Nunda Wally. Lan honetan asko zainduna izan duena ikusentzunezko aldea izan da. Bi arrazoiengatik, batetik mundu estetiko bat gehitzen diolako, edo estetika bat gehitzen diolako soinuari. Eta bigarren arrazoia, eta argiki erranta, da gaur egun zaila dela, irudirik gabe, jendearen gana iristea. Eta nik berriz diot, ez dut makroenpresarik nire gibelean, management etxe potoloekin ez dut lan egiten, beraz, musikaren industria mugitzen duten hoietatik ere kanpo nago. Eta oso zaila da borrokatzen olako makina baten kontra. Industria horren parte izan nahi duen galdekitean? Ez, erakutsi didatelako batetik ez dutela interesik niretzat, eta nik ez dut interesik horiek egiten lan egiteko duten moduekin. Ni lagunak irratian pasatzea eta besteak ez, eta batzuk eta beste ze aukerak eta egiten duten, zere hierarkizazio egiten den musika munduan, ni eta managementetxek dituzten politikekin, ordutegi aldatzeekin, eta horre azpian dauden gauza initzekin ez dut bat ere bat egiten. Orduan ez naiz edo behintzat, musika horrela lantzen duen jendearekin ez naiz arituko, hori argi dut, eta gaur egun gutxio. Erraten diazu karrera bat dudala hasteko edo auskalo, baina ez, gaur egun ez. Ez dugu lekurik zuen industrian. Ez, industriak ez du lekurik alkimian. Osasunaren seinale da niretzat taldeak sortzea, gero hori balda holtzarik talde guzti horien nahi eta beharrei erantzuteko uste dut ezetz. Uste dut hor dagoela utsunean nunbait, geroz eta makroago da, baina makroak ez du bermatzen kontzertu txikiagoetan jendea egotea. Eta pixkat iruditzen zait nire esperientziatik hori gertatzen ari dela. Geroz eta kontzertu gutxio edo murritzagoak daudela, erranen dugu, gaztetxe areto txikietan eta gerozta gehiago jendea mugitzen duela makroak. Eta hori kezkagarria zait. Ze makroak txikiak behar ditu bizitzeko berez. Eta txikiak aldiz ez du makrorik behar bizitzeko. Erran nahi dute, kontu zibili behar dugu gurean ere gertatzen ari den joera horrekin. Sortu duten soldautaren kultura ere hor dago. Iduridu orain soldaut egin behar dela. Eta gainera albada inglesez, ez? Sold out hitzak erabili gero gainera. Azkenean marketinga da.
Niretzat soldautaren kultura da marketingaren kultura. Eta hain urrun harrapatzen dago horrek. Euskal Herri osoan aurkezpen kontzertuak eskainiko ditu artistak, baina argi du disko honek egingo duen bidearen giltza entzulegoak duela. Piskat deiaren esku gaude, jasotzen ditugun deien esku edo menpe, ez? Eta hori ere zaila da. Azkenean ez dakizu zenbat kontzertu izan den dituzun, jendeak deituko zaituen ala ez, pasata ote zauden ala ez, goizegi hiltzekoren guzti hori ere hor dago. Esan bezala martxoaren 21 honetan argia ikusiko du goizegi hiltzeko Dei Barrosoren bigarren bakarkako lana, eta ez zuzen diskoa publikoari aurkeztuko dio Biarritzeko Atalantera antolatutako gaualdian.